Deten apurrait, nahako bietorriak zeraten. Bueno, gaur liburu berezi bat aurkezten dugu. Hemen dauden protagonista, nik uste nahiz eta mozorrokota ezun, ezatzen dikuzuela. Felix Porrotx eta Marin Rotx dira, edo Jose Mari Aiora eta Mertxe. Eta, duela aste gutxi Lasarte horien aurkeztu genuen liburu hau sentitu, pentsatu eta ekin. Orain arte, beren argitalpenak aurrentzat izan dira, baina aurtengoa urte berezi bada. 25 urte dira lehenengo aldiz Oholtzara igo zirela, eta ospatu nahi izan duten modu batean, eta horrekoetan egiten den bezala, etorkizuna begitik kendu gabe, baina orain arteko lanari errepaso bat eman nahi izan diote. Eta hori da liburu honetan aurkituko dana. Baina ez da edonolako errepasoa, ez da kronologikoki idatzitako liburu bat, baizik eta pixka bat. Liburu honen helburua da, hau irakurri eta gero, talde hau, personaje hauek hobeto ezagutu, eta iritsi diran tokira nola iritsi diran, beren arrakastaren pixka bat giltzak ezagutu, eta sudur gorriaren eraginpean nola bizi diran jakitea. Protagonistak beraiek dira eta liburuaren egilea Amagoia Mujika Tellería da, kazetaria, hemen dago gurekin. Liburuak ere baditu argazkiak, Jon Urbek egindakoak. Eta, berak azalduko dugu batez ere liburuan zer aurkitu daiteke, baina esan liburuak ere kolaboratzaile bereziak baditula, urte guzti hauetan beraiekin harremana eduki dutena, ez? Tartean daude Josu Martinez zinemagilea, Unai Muñoa bertsolaria, Uxu Alberdi idazle eta bertsolaria, Arantxa Orbe irakasle eta ikasiko kidea, Jon Maia bertsolaria, Pablo Barrio Lasarte Horiako alkatea, Kaldo Campos idazlea eta Lorea Agirre sorgune ikastegiko kidea. Eta besterik gabe, nik galdera bat botatzearen Amagoiari galdetuko nioke albadu behintzat lagun bildu dezala pixka bat zer